Herriko 4 lurraldeetan elkartu gara gaur soziokomunitarioko delegatuen batzarrak antolatzeko. Une berezia dugu hau greba feminista orokorra prestatzeko elkartu garelako. Eta berriz ere labeko komunitatea ilusioz eta arduraz prestatuko du greba egun hau. Are bereziagoa dugu greba egun hau soziokomunitarioko langileentzako, beraiek dira zaintza pribatizazioaren sujetu nagusiak. Eta greba honen aldarrikapenak guztiz zeharkatzen dituztelako beraien lan eta bizi baldintzak. Urtez, elkarrekin borrokatu ditugun aldarrikapenak mahai gainean egongo dira azaroaren 30ean. Beraz, antolatu eta egin dezagun posible.